Gau beltzarako prestatzen ari gara maiatzean. Ondo aterako da, lehenengo pausua belartzar guztiak kendu. Bigarren pausua, bi lerro, hortxe ezta, lurrarekin. Bigarren pausua, bi lerro lurrarekin. Orain, bi lerro egonda, bakoitzak bere kalabaza ereingo du. Hemen adibidez ikusten da. Bai, bat eta beste bat. Hemen nire ume batek egingo du, aurrera artista bota, sartu, zuloa egin du. Eta orain behin ereinda, sartuko du eta irabiatuko du, oso ondo. Honek ere biak sartu ditu, behitu honek ere nola sartzen dituen, sartu, bai, eta orain itxi. Oso ondo. Horrela gelditu dira gutxi gora bera, lerro bat eta beste lerro bat, lau bankaletan, kalabaza pipak sartuta. Begiratu zenbat belartzar kendu dituzten zelako artistak. Gogoratzen lehen hemen sartzen genituela? Ba gaur hemen, zelako artistak. Agian plano honetan hobeto ikusten da, ezta? Ondo ureztatuta lau bankalak, maiatzaren 13an, kalabaza pipa jarrita, hemen ditudanak. Zer gertatuko da, gau beltzean kalabazak izango ditugu?